Gaurko gonbidatua zumaiarra da. Euskal Herriko zinema, telebista eta musika eszenetan dabilen talentu geldiezina. Bere lanak ez du mugarik. Makillaje artistikoa, fantasiazko sorkuntzak, protesiak eta errealitatea hankaz gora jartzeko gai diren estetika kontzeptualak, den-dena egiten du. Eta guztia nortasun propioarekin. Esaten du, errealitatetik urruntzen diren edertasunak bilatzea gustatzen zaizkiola eta egia esan nahikoa da bere lana begiratzea dena ulertzeko. Zinemaldeko proiektuak, musikarentzako irudi ikusgarriak, publizitate munduko lanak, eta noski, ezin daga aipatzeke arrakasta handiko El Internado Las Cumbres telesailean edo Mito Aroa produkzioan parte hartu duela estilismo taldeko kide gisa. Zalantzarik gabe sortzaile aparta, langile fina eta irudimenari mugarik jartzen ez dion horietakoa da. Ongi etorri euskarazko lehen moda podcastera, Amaia Urrestilla Erkizia. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360. Ongi etorri, Amaia. Bueno, asko. Hasieratik hasiko ga. Nondik etorri jatzun jakimin hau, makillajearekiko jakimin hau? Ba, nik uste txikitatik, eske ez dakat rekuerdoikan beste zerbait gustau zaitenikan. Ene etxian joten itzan eraman kajoiak irekitzea, eta ez zuen eukitzen makillaje asko, baina zekanakin, ja hasten itzan nere buruai gauzak probatzen, nere lagunei o lehengusinei ilea mozten, eta esango nuke, ba, ez dakit, txikitatik dakaten gauza bada, eta beti argi euki dut, eta ba hori, horren bila joan nintzen, bai. Bai, eta esaten, osea, berez hasieran be bai esan dut, ez? Protesiak, egia esan, fantasiazko makillajeak eta protesiak hemen ez da holan zerbait oso ohikoa. Eta hori ikastera fan zitzen, bai, Madrilera. Ze topau zinun Madrilen, o zer, ze ate ireki jatzun antxe Madrilen, hemen Euskal Herrian faltan botatzen zinuna, o ez aukotzuna, o... Ba, egia da Madrila joan nitzala ez han, bueno, bai, ikasteko leku gehiago daude, baina egia da Euskal Herrian gaur egun pixkat gehiago daudela. Eta, baina, bueno, pixkat ikustean nola moitze zan, ba, ni hemen bani joan urte batzuk lanean, makillatzaile bezala, orduan, bueno, apetetitzen zine bai Madriden ikustia ber zer zeon. Eta, bueno, uste atiak ireki baino gehioan, konturau nitzala hemen bai ate asko daudela irekita, asko moitze geala Euskal Herrian bai, audiovisualetan, eta, bueno, bukatu nituen ikasketak eta honea bueltatzea dezididu nun, ba, hemen jarraitzeko lan horrekin. Ez que askotan, ni uste dut jendeak egiten dauela hori, eh? Askotan jaten da Madrilera o Bartzelonara pentsatzen topau dauela gauza asko, eta berez nik nire kasuan, ni be bai Madrilen, lan dexente egiten dut, eta pasetan jatena da, hemengoko jendeakin itxotela lanan, eta inkreiblia, hara jaten gara lan egitea, baina eske hemen etxean egin geike lan, bai. Bai, bai, eta han neola, konturau nintzen hemendik gehiago ari zitzaitela deitzen igual nahi nituen nin lan batzuk, baina bueno, egia da ondo etorri zitzaitela han ikasi nituen gauzak, eta bueno, beti ikaste duzu zerbait, eta ikuste duzu pixkat nola moitzean han, bueno, ba, igual lana, eta, bueno, ba hori, dezidu nun bukautakoan, ba honea etortzea. Bai, nik ulertzen zut, eh? Bai. Errealitatetik urruntzen diren edertasunak lantzen dituzula esaten duzu askotan, ez? Baina, claro, abia puntua beti izaten da, ba, gorputz bat edo aurpegi bat. Lantzen duzunean, edo lan bat egiten duzunean, edo protesis bat, lantzen zabitzenean, edo makillaje bat, zabitzenean lantzen, ze da zuretako muga, ez? Gorputza talen bat, edo, ez dakit, ezaugarriren bat, beti zuri igual trabatzen jatzun zerbait badao? Protesiakin esango nuke ez daola mugaikan, zuk nahi desuna eta imaginatzen desuna ahal dezula sortu. Egia da nik ez dakatela tailer bat, adibidez gauza oso handiak iteko, orduan igual gorputzeko monstro handi bat in beharko balin banun, ba igual laguntza eskatu beharko nun, edo, osea, guantxe bertan nik hor dakat muga, ez dakatela leku bat igual holako zerbait iteko. Claro, Baina, bueno, eta bestela enkargau, enkargatzen dozue, o? Momentuz ez diate ezer handik, enkargatu, así que, bueno, momentuz gauza txikitxoakin, eta aurpegiko gauzak, eta, bueno, egia da bizkarreko protesiak eta hola ere bai egin ditut, baina, bueno, momentuz moldatzen naiz, baina hori izango nun dala muga Oantxe dakatena. Ba, oin etortze jate burura, holan, eh? Bote prontuan, aukera bat da be bai, eukitzia Bide hori erdi zabalik, hau da, norbaitek nahiko balau, ez, hartu eta jo, ba, igual hori lantzia, ez, edo tailer txikitxo bat lortzen badozu eukitzia, edo laguntza eskatu behar badozu, ba, igual zu be bai eukitzia hor zure taldetxo hori, beitu. Bai, egia da, ba, daskatela gero lagunak lokalak dazkenak, eta beti saiatzen gara laguntzen, da egia da ni behintzat lagun ona dazkat industria hontan, eta bueno, laguntzeko daude danak, eta egunen baten eskatze baiate zerbait handia, ezetz ez dut esango, ingo dugu gero, zerbait ingo dugu. Beti irteten da zerbait. Osea, askotan esaten duzu baietz, gero esaten duzu zergatik esan du baietz, baina gero merezi dago, askotan bai. Bai. Makillaje naturala eta fantasiazko lana uztartzen dozu, baina askotan iragarkiak, film laburrak eta telesailak itxeko, ez? Zer gertatzen da kamera piztu aurretik, ez? Horre askotan egoten die tentsio une batzuk, beste batzutan ez, eta egia da askotan egoten zara makillatzen pertsonakin eta da gertuko zerbait. Azkenean zure lana oso oso gertuko zerbait da. Ze nabaritzen da, ze transmititzen da, ze bizitzen da? Situazio diferente asko egoten dira, baina egia da, ba, da momentu bat pertsona da onak igual oso nervioso, orduan zuk pixkat lasaitu behar diozu, edo oso inseguro edo insegura ikustea bere itxurakin, orduan, bueno, asko lagundu behar diozu, pixkat terapia egite dugu. Terapia momentua dala izango nun momentu horiek, eta bueno, beste batzutan aldrebes, igual festa momentua da, ze da evento bat, ba, festa girokoa, eta bueno, ba, ondo pasatzeko momentu bat bai bada, eta konfiantza baldin bakazu makillatu behar desun pertsonakin, ba, gehiago. Ni egoten nazenean ematen formakuntzak lehenengo gauzia adierazte dutela, eta hau da niri be bai asko, asko, markatu eta adierazi duztielako, da pertsonekin egiten dugu lan, baina irudia lantzen dugu. Eta gaur egungo gizartean dau superkritikauta. Osea, danak esango dutzue, bai, ez, guztia jate ja, guztia da, baina danek uste dabe daukiela, eskubidea, euren iritzia emoteko. Eta hola da, orduan, zuk esan duzun hori, terapia pixkat edo, bai pasatzen die, egoten die pasarte batzuk, jendia egoten dala, bai, askotan inkluso etortzen da igual momentu batian dauela oso vulnerable eta zu zabitz bere irudia lantzen, orduan, guau. Bai, egia da gero igual, osea, hitz egiten ari baldin bagea en pelikula bateko momentu bat eta rodaje batekoa, ez da berdina ere ez. Osea, beste momentu bat da, baina bueno, ere bai pertsona baia baten sartzen laguntzen ari, zea orduan, bueno, igual da bere momentua karakterizazioan bidez ja transformatzeko, eta ere bai egon bertzea, ba, pixkat, ba, behai laguntzen, lasai, konzentrauta, ez dakit. Eske oso, segun ze situazio dan, oso diferentia da momentu hori. Notau duzu noizbait, hartu eta pertsonai bat, bueno, film batean edo spot batean o dana dalakoa, aktoresa edo aktoriai makillau ez, eta esan, ba, ontxe bai nau pertsonaian. Pasau jatzu hori ikustea? Bai, edo askotan, igual momentu hortan baino gehiago, igual ja hasteianean, grabatzen, eta hor retokatzeko geldiu itea, bueno, ba, moztea, ez? eta zu retokata sartu bertzea. Eta, claro, momentu hortan ezin diozu hau askotan, hor ikaste duzu ezin diozula igual hitzein, ba, ez dakit, beste zerbaitetaz, ze be azkenian dago papelean sartuta, eta ezin diozu hortik atea. Eta zuk hori, bueno, ikasi tezu pixkat, ba, zein dan momentua, zein ez, osea, bai, ba, momentu horiek errespetatzen, eta ikusten, ba, pertsonaian sartuta dagoela, orduan ezin diozula hortik atea. Bai, zu zoaz hor, pi, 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 eta Bai, eta ya está. Bai, eta gero ja. ja, bukatzean dana, pues ja hitz egingo duzu, o bai. Oso ondo. Zinemaldian be, sarritan egon zara lanian, ze nolako askatasuna daukotzue zueik lantzeko makillajeak? Etortzen die ja, adibidez, estilistok markatzen dugu asko, jo, ba, doi holan jantzita eta gabitz topatzen makillaje rollo hau, edo ja etortze jatzu, ja, pertsona bera nabien pentsatzen honekin, eta askotan etortzen die ja, mobilakin, eta Bai, a ber, zinemaldian askotan pasatzen zaigu ez deiteula ezautzen jende asko lehenengo aldiz ikusi dugu pertsona hori, askotan dira produktoriak edo, bueno, aktoriak, baina igual ez duzu ezautzen, berriak edo eta orduan, bueno, igual momentuan esate dizu, ba, beitu, nere estilistak esan dit hau iteko. Eta, bueno, ba, ite diozu, eta listo. Beste batzuk esate dizu egin nahizuna, saiatzen zera pixkat konversazio bat eukitzen berekin ezautzeko, ba, ze nola nahi, nolakoa dan, ze azkenean ez diozu ere ez beste gauza bat ingo ez dana bea komoda sentiuko, baina. Gero nahi gustatzen zait, hor topatzen egite ere bai, aktore euskaldunak, ba igual enteratze gea, bihar datorrela, orduan saiatze gea igual bere estilistakin hitz egiten, da esaten, jode, ze eraman behar du, o ze gustatuko zitzaizun eramatia, eta nahi hori gustatzen zait, estilistakin hitz egin da pixkat. Bai. Piña egitea, eta jo, zuri ze gustatuko zitzaizun, nei ze gustatuko zitzaiten, eta aktoriakin o aktrizakin hitz egin da look bat sortzea, ez? Pixka generala, ez? Ez izatea dana aparte. Bai, gainera polita da, osea, ondo dau noizean behin bote prontuan ikia zerbait, baina beste alde batetikan esaten badutzu, ematen askotan da igual segurtasuna ematen dutzun zerbait, eta lantzen duzu eta da, ba hori, bai alde batetik bai bestetik hau gabiz topatzen, ez? Eta ez hortala da. Bai, egia da askotan ez duela ukitzen denbora momentuan hori egiteko, baina hori, ba, enteratze baldin bagea, beitu, ba, bihar dator hau, eta harremana daka, eta badakit zeinek janzte dion, ba, WhatsApp bat bidali, eta momentu baten hitz egin, eta Bai. Noiz edo noiz eduki duzu holan, kostau egin jatzuna, ba, esan dutzue, ni dot hau eta kostau egin jatzu, o, ez dakit, badaukotzu holan, ez dakit, oroitzapenen bat, trabatu egin jatzula holan makillajeren bat edo? Osea, zinemaldian esatuzu edo Edo orokorrian be, bai, bai. Ba, COVID garaian adibidez, bai ite genituen gauza bastante raruak. Bai. Bai, joen, aia, beitu, behin makillau nun, mutil bat, entzala momentu hortan, bueno, eman bertzun telebistako, zea bat, aurre Bai, prentsaurreko bat. edo halako. Eta ez zuen nahi zuen makillau, baina ez zuen nahi maskaria kendu, orduan makillau nion, ba, maskaria honeaino jarrita, eta makillau nion bakarrik hau. Eta esatezu, baina hau beharrezkoa da, osea, ez dakit, holako gauzak badaude. Edo karakterizazioa. Hemen ez zauko makillajeik, zaukon bakarrik goiko partia maskariak tapau itxen zelako. Bai. Gero karakterizazio bate bai behin telebistako egin genuen, baina maskaria jantzita auki bertzune bai, orduan pentsau genuen maskaria gainetik Pintxau. pintatzea. Bai. Eta karakterizazioan parte egitea. Oso ondo. Holako gauzak Bai. bai, eske batzutan gertatzen zaizkigu Ni uste dut situazio batzuk. COVID izan bastante holan, situazio Bai, raro. arraro, bai, Bai, oso. eta sortatu zian nietako esperimentatzeko momentu asko. Osea, danok Asko, bai. uste dut esperimentatu asko. Bai, bai, telebistan behaiek makillatu bertzia, baina guk esplikatzen genien, da, bueno, gauza asko. Bai, gero nik ikusi neban, bai, jendia gaina esaten zauela, notatzen da pila bat ez dauela, eta beitu, hor bai gustatuko jaten asko, ze azken askotan zuei, zuen lana etxatzue ikusten, zuei, eta zuen lana ez da baloratzen hainbeste ez dakixelako, ez jakintasunetikan, eh? Bai. Eta pasau zan, hasierako programetan, claro, estilistak, etxian zazen, konfinauta, eta aurkezliak zazen emoten, berriak, gauza bat bestia, eta, ba, itxura zan berdina. Eta konturatu zien hemen ekipo bat dago atzetik. Bai. Bai, eta hor, bueno, beti ongoa, ez diona inporta, ez? Osea, beretzat, pues ez diguna falta motako, baina egia da aurkezliak bai botatze gue falta normalian. Osea, azkenian behaiek segurtasunak, osea, behaien segurtasunak ere bai jolaste deu, behaien azkenian pertsonaia batzutan bihurtzeia ere bai, ez? Eta, bueno, bai, behaiek nik uste dut bai bota ziguela faltan. Bai, eta danok ikusi ginuan, eh? Bueno, nik bai nahuelako apurtxo bat igual sartuta, baina nire bikoteak bai esaten zeban. Bai. Guai, notetan da hemen jendia falta dala atzetik lanian. Bai. Bai. Eta azkenean bitu, mitoaroan be bai lanian egon zinen bertan, ez? Bai. Eta claro, hor nintzan izugarrizko lana, osea, hor produkzio potente bat zaon. Zelan izan zan lanketa hori? Hasieratik, bukaera arte, ez? Apurtxo bat, zelan lotu zinuten ideiak, egon zan hor askatasuna lantzeko, o ja etorri zien gauzak oso oso finkauta? A ber, bueno, mitoaroa, oraindik ez da bukau. Bai, egia da. Hau, Bai. saga hau, ez? Eta hirurak oso diferentiak ai dia izaten. Lehenengoako, ba, makillajia nahi zuten bakarrik pertsonaia batentzat. Orduan nei esan zidaten, ba, egun batzuk lehenu hobeitu pertsonaia hau nahi deu, hola nahi deu jutia, eta ber, ahalko zenunin, orduan nik, ba, eskau ziaten egin nun, eta listo. Eta bigarrengoako ja, ba, dana denbora gehiokin hartu zan, makillajea eta erropa ere bai, garrantzi asko eman zitzaion, eta, bueno, hor ja denbora gehiokin abisatu ziaten, eta hor, estilistakin batea, ba, pixka pertsonaia sortu genituen, baina egia da ni makillajeak dezididu nitunak holaxe izan zian, eta bai eukin nun, osea, oso polita izan zan, ze azkenean nik dezididu nituen, makillajeak hor zeuden,. Ados zeuden propuestakin, eta hola izan zan. Eta guain hirugarrena prestatzen ari gea, ja hilabete askoz lehenoko abisu batekin, eta oraindik hor gaude, bai, ja proposamenak ateatzen, ja espazio askoz handio da, jende gehiago egongo makillatzeko, eta Probak egiten dozue lehenago, hau da. Bai. Badakit egiten diela, entsaio orokorrak, entsegu orokor horreitan, askotan ja, jantzitegia gaina batzutan, zer esan asko dauko jantzitegiak, orduan ikusi mi da zelan, batez be, zein dan, eunen konportamoldia edo patroiren bat aldatu bidan, edo ondo ajustatzen dan, edo petakak, edo kabliak, edo hau kendu in bidot eta zelan dan, hau tiratu iten duzte, hau iten dutenean, azkenean guzti hori landu in bida. Iten duzue be bai hori makillaute edo ez? Bai. A ber, egia da makillaje, osea, da, pertsonaia danen makillajeakin ez bakarrik entsaio orokor bateako, ze azkenean, bueno, ez da erropa bezala igual, ba, zuk esatezuna igual tira iteit, movimentu bateako edo hola. Baina adibidez, bigarrengo mitoaroako, ilunbekoako, hor zeon Peiok momentu baten odola botatzezuna ahotik, eta karo hortako kapsula batzuk erosi nituen lehenengo, baina asko, zikintzezun erropa eta azala. Eta ezin zan garbiu, eta gero zeuden 10 minutu garbitzeko, eta kapsula horiekin adibidez ez zan garbitzen 10 minututan eskuak, azala, eta erropa. Eta orduan, bueno, hor ja bai egin genuen, ensaio bat edo bi, nik etxean egin nituen, bueno, mila proba, kamisetak zikintzen, garbitzen, aber zerrekin garbiu, eta, bueno, halako baten, pues, lortu nun koloria gustatzen zitzaiten beste bat lortzia, eta errexo kentze zana. Eta orduan Peio kantau zuen kanta bat, bi kapsulakin hauan, eta gero mastikauta ateatze zan. Eta gero 10 minutu horietan, ba, garbiu genuen, lortu genuen produktu batekin ematea garbitzeko, eta, bueno, hortako adibidez, bai, egia kontzertu bate bai diferentia dala, movimiento asko dago, izerdi asko, osea, azkenean hainbeste movimentokin eta berua, eta komplikauo da alde hortatikan. Baina, bueno. Ni etortze jat burura guk in ginuan produkzio bat, dantza vertikalana, eta, karo, gauza bat da dantzan daz, orduan izarditu in bi da beta, baina vertikalki daz txintxilikatuta, orduan, jantziak ezberdin konportatzen dira, eta gainera arnesak eduki biozu kontutan, eta zelan kati hau itzen zien arnesak, ez dakit ze, orduan guzti hori, bai, eta konturatu gitzen, makillajea ez ginuala, frogatu, eta gero, ba, gogoratzen naz hori, estreinu egunean, karo, makillajea ikusi ginuan importantia zala, batez be, nik aukeratu nitxun, ze justo hor makillatzailea, ez gauen euki lehenengoko egunerako, nik aukeratu nitxun, produktuak, ez ziren onak, osea, ensegidan faten ziren, izerdiakin ensegidan faten zan, eta bai, eta hor Bai, dana behitu behar da azkenean, ba, kameratik nola ikustean, askotan igual intensidade bat ematei eu dana joa azala koloria, eta gero argiztapena ikuste deu, eta de repente, ba, ez dakit, osea, kontrako gauza bat ikustea, bueno, askotan pasa zait, ba hori, igual, incluso kanpanada batzutan lehengo urtean pasa zitzaiten entsaioan ikusten nun modu batea, ta gero jarri zanean zeon beste argiztapen bat, eta esan nun, bueno. Aldatzea, bai, hor Dana aldatzea, pila bat itzen dana da, bai, aldatzea. bai, hor, ba, eske gaina argia da beste mundu bat. Bai, dano joan behar gara azkenean pina baten, ze danon lana da, resultau on bat danan lana juntauta da. Baukotzu holan istorio bitxiren bat? Holan Ba, nik uste dut bitxienak zinemaldian izatea, ze azkenean sartze zea realidade baten ez dana, bueno, ez dala gure egunerokotasunean sartzen da. Ba, ez dakit, ba, igual, zinemaldian de repente ateatzea zure salatik, ta igual, Pamela Anderson kruzatzezu, en plan, epa. Selfieak egiten duzue? Epa, nik ez daukot ohitxura hori iteko, nik ez daukot, baina nik ez dautzen do jende asko egiten dauena. Bai, bai. Nei lotxa asko ematen dio. Ni be bai, ni bere intimidadia. Eta, bai, gainera dago bere hotelian, bere kuartotik ateatzen, osea, ez dakit, ez zait iruditzen, egia esango zut, aurreko urtean Mario Casasei eskau geniola, ni eta lankide batek, baina pixka zan, ez dakit. Bai. Ba, pixkat ikonoa izan dalako, bai, eta, bueno, hortxe zeolako momentu baten ere bai, nik uste dut altzitzaiola eskau, osea, pixkat ikusi behar dezu noiz aldan da, noiz ez. Baina, adibidez, Pamela Anderson ateatzen zanean, osea, gau ginen, alo, Ni jende asko galdetzen duztena. Handia da, txikia da, bera emoten dau, ez? Konturatzen zara bera dala, ez dala? Bai, konturatzen zea. Bai, ba hori ez dakit holako zerbait esango nun. Oso ondo. Desfile bat makillaje arduraduna bazitzen, ze diseinatzaile o firma aukeratuko zinun? Imagina esate dutzuela, venga, aukeratu diseinatzaile bat o firma bat, eta zu izango zara makillatzaile arduraduna. A ber, asko ona, baina ikusita Margielak adibidez zein zuen Pat McGrathekin da hori dana ikusita esango nun ba baitu Margiela, porque le gusta la fantasia eta bueno, ba, bai, bea esango nun. Bai. Brutala, osea bai. Garrantzi hori ematia azkenean makillaje bat eire bai, normalian modeluak eta juteia oso xinple. Bueno, egia gero eta gehiago ikusteiala gauza, bueno, diferentiak, baina de repente holako propuesta bat makillajekoa, ba, nik uste dut mundu guztian izan zala virala. Bai, eta gainera nire ustez borobiltzen zauan bilduma. Bai. Aurkezten zan bilduma borobiltzen zauan. Makillaje hori barik ez litzake berdina izango. Bai, ez zan ulertuko berdin. Ez, osea, borobildu itzen zaben, zan integrauta zauan parte bat zan. Bai. Bai. Eta zuk esaten duzu, ba, gero eta gehiago, zu, holan tendentziaren bate markauko zinuke 2020 hasierako holan? Nik ikusten aurten, bueno, goazela urte batzuk clean lookakin oso sartuta. Bai. Ta nik uste dut guain ateatzen ari geala berriz hortikan, ta berriz ikustea begi markauak, makillaje pixka potentiagoak, ta ez dakit, egia esan ez dakit COVIDakin zer ikusik dakan, igual bai, igual ez, de repente clean look hori, dana garbilla, dana tal, ta guain nik uste dut berriz ari geala bueltatzen. Hori esango nuke. Nik esango nuke azkenian dala holan, ez? Moda eta, eta irudin mundu guztia da ziklikoa. Dana bueltatzen da. Ez da bueltatzen igual, hori egia da, ez dala bueltatzen igual, baina bai da oso ziklikoa. Eta nik esango nuke, gero berriz ikusiko dugula clean looka, eta baina ni adibidez gero eta gehiago, jo, nik bai askotan hori, korridu ite jatena hemengoko azpikoa eta gaur adibidez bai markau indot, beste batzutan bakarrik punto pare bat jartzen dut eta ya está, askotan da ordenadore parian egon nazelako denbora asko da, ja. Baina niri beti gustau izan jat, egia da nire estiloa dala Bai, igual zuk estilo markau bat dakazu. Bai, baina nik nere buruan bai ikusten ba, orain dela 6 urte edo hola, ba, beti begiak askoz pintautago, Ezpainak, eta orain egon naiz urte batzuk, ba, igual eyelinerra enula ez da egiten da lehentzan, como beti eyelinerrakin, eta orain berriz ikustet, bai, bai, inguruan, eta nere buruan bai ikustet, bai bueltatzen. Bai, hau, ni gustan jat, ni espresio puntu hori asko gustetan bai, jat. Makillaje azkenean jolasteko da, eta Bai. eta dana erropare bai, azkenean espresatzeko da zuk esatezuna, eta nik hortako erabiltzen dut, osea, Bai, ez dakat, dependentziko la makillajeakin, eta Hori da. Bai. Ze esango zinoke 18 urteko Amaia Urrestillai? Ba, lasai hartzeko. Bai. Ona, Bai, ona. lasai hartzeko. Bai, porque nik 18 urtekin ja, nik 16ekin hasi nintzen pelukeia egiten. Oh, bai, Bai. urtetxo batzu ja hasten Bai. zara, jo, 16 urte gaztea da. Bai, gaztea da. Eta orduan nik hasi nun pelukeia. Barkatu. Bai. 16 urtekin ofizialki jartzen zarela eta esaten duzu, baina lehen lautik ja hasi zinen, hitzen. Bai, bai, Hori, osea, bai, bizitza osoa. Bai, ni orientatzaileana joan nintzen, eta esan zin, ba, jun Zarautzea Monte Albertia pelukeia ikastea, ze oso argi dakazu. Eta han joan nintzen. Ta hori, ba, gero makillajea nahi nun ikasi, baina enekin ere ez oso ondo nondik joan, orduan pixkat presa bezala sartu zitzaiten, ja makillaje munduan eoteko, eta, bueno, ba hori, ba, lasai hartzeko. Bai, ez? Bai. Bai, ze, azkenian, bai, makillaje munduan nahi dauena sartu be bai, hori izango zotzezun, ez? Lasai hartzeko, ez? Bai, osea, egia da lan egin behar dala, eta ba, nik saiatu naiz beti jendeakin juntatzen, ba, argazkilarin batekin, o, ba, azkenean ondo eramaten jendeakin, ere bai biok puntu igualean zaudetenak, ze ezin dezu ez, ezin dezu pretendiu, ba, zerotik hasi eta de repente ez dakit ze argazkilarikin lan egitea, ze, bueno, ahal du pasa, baina pixkat batea joan bertza, orduan askotan, igual nik bilatzen nituen, ba, nik nahi dut espresau, Modelo batekin makillaje mota bat, ba, igual argazkilari batekin ere bai beai interesatzen zaiona, ba, pixka kolaboratzen hasi, eta, bueno, pixka zu bilatzea ere bai, noa nahi jun. Bai, ba, nietako gozada bat zara makillatzaile moduan, eta bai, oso erresa lan iteko gozada bat. Eskerrik asko. Zein gustauko jatzun makillatzea? Igual pertsona ezagunen bat, ez dakit. Baukotzu lan norbait makillatzea gustako? A ber, nere, osea, hola top, Bai, musa. esango nun Rihanna. Baitu? Buah, brutala. Gaina arek dauko, holan, sobretono bat doraua, increíblea da. Bai, osea, nahi bea txikitatik, espresatzezuna musikakin, makillajeak, lookak, osea, dana inspiratzaile iruditzen zait. Ta urte batzu dijoa isilik, baina, a ber, pixka bueltatzean, ta bea esango nun, bai. Askotan, sortatzen dan, zalantza, ze da, ze harmonia da, ez, kolorimetriatikan, eta nietako dauko kolorimetria bat oso, oso, oso berezia. Dauko begitzar batzuk Bai, eske dana. izugarriak. Bai. Bai, da. Ni bai gustako jaten egotia, bai, eta bera Eta jantzia, arropak eta danan bai, eramateu osea, bea beti, osea, emateu gaur egun modan daona, beak eramate zuela orain dela, ez dakit zenbat urte. Eta badaki eramaten, janzkera lenguai moduan. Osea, janzkerakin eta makillajeakin edo eramaten duen irudiaz, mezu asko helarazten dau, bai. Bai. Da, izugarria. Eta beak badaka marka bat makillajeana, eta hori da, ba, hori beti espresau izan duelako makillajeakin bai, pilo bat, eta bai, bea esango nun. Bai. Eta makillaje produktu bakarra holan, aukeratzea, izango bazenu, hau da, esaten duzue, bakarrik geratu zeike, maletin osoan makillaje produktu bakarraz. Rimela esango nun igual. Bai, ez? Bai, holan egin eta nahikoa. Bai, azkenean, bueno, pestainak pintau pixka eta ja beti ematen dizu beste begia irekitze dizu, bai, ja personalidade pixka bat ematen dizu, nik uste dut. Dut berdina hartuko neukela. Bai. Betik egiten dugu berdina, galdetzen dugu betik, galderatxo bat, eta da, txartel gorria eta txartel berdia zeinei, eskainiko zinuke. Hau da, egon leike pertsona, pertsonai bat, akzio bat, konportamendu bat, esate duzuna, ja gustetan bape, txartel gorria. Edo igual txalotu itxen duzuna, eta esate duzu, jo, ba, honei txartel berdia. Moda industria, makillaje industrian... A ber, industria hontan, txartel gorria esango non, badala industria bat ego askokin jolaste deuna, a ber, ba, ez dakit azkenean zein dago nor, hemen, osea, makillaje munduan ere bai, osea, ba, diferentzi asko daude, eta, bueno, pues, ez dakit, azkenean danok ite deu lana, ba, danak bat ite zu proiektu baten, ba, ez dakit, telebistan bat ez da, bestia gabe, azkenean aurkezlea ez da kamera baino gehiago, ez dakit. Bai. Hori esango nun. Bai. Hori be bai ikasketa bada, askotan hori Bai, gero konturatzen lan zara. egitezunean bertan Bai. ez da hain hola, baina, bueno, kanpotik pixkat hola ikustea. Bai. Igual be bai hori helarazi duzkuelako askotan, baina bai, ba, beitxu. Ez naukon ikuspuntu hori hartuta eta, ba, bai, arrazoia. Bai. Eta, bukatzeko lan botako notzun, balorazio, gaia, ez? Zuk uste dozu Euskal Herrian edo Euskal Herritik kanpo makillajia baloratzen dala eta ez dakit, askotan erremunerazio kontutara faten gara, ez? Jo, ba, egongo die lan batzuk gehiago pagetan dauienak, beste batzutan gutxiago irabaziko dozu, hori leku guztietan moduan, eta, estilista moduan nik hori esan naike, ba, batzuk gehiago baloratzen daue, gehiago emate dotzue. Baina zuk uste duzu holan orokorrian baloratzen dala zuen lana? Bai, a ber, bai da sektore bat emakumeak izate geana normalean gehienak, eta orduan, bueno, ba, konparauta produkzio baten, ba, kamara batzukin, ba, bai dago, ez dago hain balorauta, baina, bueno, generalian nik esango nun baietz, bada lan bat, bai da ona, bueno, ez dakit, balorauta, eta gero aparte segun ze zerbitzu mota ematen duzun, osea, diferentia audiovisualak edo kliente pribau bat, azkenean kapritxo bat Osea, lujozko zerbitzu bat dala, no? Ez dizu edozein deituko zure etxea juteko makillatzea, orduan egia da lan bat, ba, gero eta gehiago ikusteana zure etxea etortzea eta hola, baina dirua eskatzezun momentuan igual, ba, ez, ikusteuek gauza bat bere burua aldi ona egin, osea, makillajeekin askotan pasatzea, zuk ez duzu baloratzen ze ikustezu zure burua ere bai aldezula makillau eta ez dakit, ez dagoela diferentzia asko hor batetik bestea, baina azkenean pagau berdezu pertsona bat, jutia zure etxea, zurekin pasatzea goiz osua, osea, ez dakit. Bai, eske, denbora niretako da, luxu bat. Ni galdetuko bazuztien, ze da luxua da denbora. Eta zu zabitz pertsona baten denbora erosten. Ze, dau, zuretako dedikatzen da. Osea, nik zu kontratatzen bazaut, zuk lagatzen duzu beste guztia eta nirekin zare, eta gainera profesionalki, zure produktuekin, bai. Bai, eta guain ezkontzak eta adibidez ikusteala pixkat berriz, nere inguruan behintzat ikustet berriz asko moitzen bezala. Eta hori azkenean, ba, garestia da, baina eske aigea gordetzen data hori zuretzat igual urtebeteko datakin, o 2 urte, egun horret, osea, egun horta arte zurekin hitz egiten, edo zer gauza WhatsAppetik hitz egiten. Bueno, bai, azkenean da Ez da garestia, niretako da balio dauena. Bueno, bai, osea, edo baloratze baldin baduzu, ba, bai. Ez baduzu nahi, osea, Hori da. ulertzen baduzu garestia dala, ez da, Hori da. ulertzen duzulako orduan ez hartu eta punto. Hori da. Bai, baina Bai. nire ustez be, ez Bai da, da gauza, ez da garestia. zerbitzu esklusiboa da azkenean, orduan, bueno, ba, bai, ez, gauza esklusiboak pixkat pagau egin behar dira. Orduan, ba, bueno, bai. Bai, eta beste gauza batzuk ordaintzen ditugun moduan, ba, hau be, bai, bai. Bai. Ba, beitu, pasauko gara, galdera batzuk itxera motzian. Orduan, nik emango dotzut aukera batzuk, eta bi aukeratatik, ba, bat aukeratu, o ez, o bapez, o biak. Vale. Pat McGrath edo Alexis Stone? Biak. Ez que ez da erresa, eh? Bota ditut hor bi Bai, handi. gainera bastante diferentia dira biak orduan, bai, batek bestia, osea, biak konplementauta. Bai, da, bai, eta esaten nuen bat, bueno, eske ni be bai, nik ez nuke jakingo zein, baina bueno. Karakterizatzeko, ze nahi xau duzu? Protesis bat edo makillaje oso landu bat, osea, kurrautako zerbait? Protesiakin kurrautako zerbait. Bi eta bi. Bai. Zinemarako lan itxia nahi xau duzu edo musika munduko performanceetan? Ba, guantxe igual musika aukerako nun. Bai. Bai, dauko beste gauza bat, ez da, da A ber, zinea asko gustatzen zait eta oso diferente bizitzea, baina, bueno, guantxe musika esango nun. Nahi ikusten, da, botak edo zapatillak? Zapatillak, beti. Telebistako kaosa edo film labur bateko intimitatea? Jo, eske oso diferentia da, eh? Bai. Oso, bai, nahi telebistan kaosa da honean, telebistan lasai da honean, bai ondo da, baina kaos hori da honean da programa bat mila gonbidatukin da ere bai disfruta egiten. Musika jarri, eta venga. Eske gaina ordu asko die, orduan bia duzu puntxa apurtxo bat noizean behin. Bai. Ba, hoxe, telebista. Oso ondo, kolore bizi-biziak ala testura landuak? Testura landuak. Oso ondo. Animal print edo tartan kuadruak? Animal print. Briefing zehatz bat edo askatasun osoa? Askatasun oso. Moda editorialeko makillaje lanak edo desfile batentzakoak? Ba, baitu desfile batena ez teti nola ondo, así que desfile bat. Beitu. Mate makillajea edo glowia? Glowy. Beauty blender edo brotxa? Brotxa. Eta gema dentalak edo betiko piercingak? Gema dentalak. Gara, zapatilla botak, gema dentala edo piercingak. Bai. Ba, nau oso berotuta, iteko. Iteko? Bai. Ba, piloa duratzeu bai gaina. Bai, hori galdetu egin nozun, zenbat? Bai. Ba, hau uztailan jarri nun, eta uste ja kenduko tela zeia, hemen beko bat kendu egin zait. Claro. Eta ja aldatzeko. Baina, bai, bestela asko duratzeu. Ah, Bai. Hau oso berotute. Ba, beitu, podcast guztietan egiten dugu gomendio bat, bai? Eta oraingoan, eta hitz egin dugunez gaina beria, Pat McGratheko bera makillatzailea da, eta bere kontua nahi dute gomendatu batez be, uste dutelako Oso ondo erakusten dauela makillaje mundua, ideia, da oso inspiratzailea, askotan emoten dau tutorialak moduan itxe itxura, osea, guai dau. Nik behintzat gustau itxe jat bere edukinak eta holan kontsumitzia, eta uste dut dala oso ez dauenantzako ere, ezagutzen, ba, erreferentzia bat makillaje munduan. Orduan, ba, lagako dugu hemendik bere kontua, eta uste dut dala Bai, nei gehienetarikoa gustatzen zaiten makillatzailea da, bai. Bai, lehen gainera aipatu duzu, Margiela, ez dakit zer, eta normala. Bai. Eta podcast guztietan be bai egiten dugu beste gauza bat dala esaldi bat ekarri industrian, moda industrian, ba, esanguratsua izan dana. Eta gaur zu makillatzaile izan da, ba, ekarri dugu makillatzaile baten esaldia. Eta izango litzake esaldia, makillajean ez dago araurik. Edertasuna askatasuna baita. Eta hau da Kevin Aucoinen esaldi bat. Esaldi bat, pentsatzen jatela oso polita dala. Ba, bai. Eta arrazoi asko daukona, eta bueno, ba, ez dauenak ezautzen, ba, Kevin izan zan pertsona bat kontourina apurtxo bat jarri zauena bueno, ba, bai, eman sotzena ezagutzera, eraman zeuana. Bueno, hauxe, osea, irabazi zeuen pila bat diru liburuak idazten be bai, eh? Liburu pare bat uste dut idatzi zitula, bastante arrakasta eduki zituzten, eduki zitunak, eta bueno, egin zauen lan pila bat, Vogue eta honeindako eta desente lan egin zeban. Bai, ba, arrazoi guztia dauka. Bai. Ez, baina pentsatzen jat, jo, askotan, bai, osea, makillajea ematen da dala tapatzeko eta ez, askotan da, Bai. azaleratzeko dion gauza gehiago, gauzak esateko, edo gauzak markatzeko beste modu batera. Bai. Osea, gauza askotako balio du azkenean. Osea, ahal du izan jolasteko gauza bat, edo ba hori seguridadian lantzeko gauza bat, edo azkenean erraminta bat da, eta erraminta bakoitzak nahi duen bezala erabiltzen. Hori da. Eta ba, bukaerara heldu gara, eta orain ingo duguna da, ba, gonbidatu guztiei eskatzen dugu, zerbait ekartzeko, ze nahi dugu hemen sortzen dien elkarrizketa guztiekin panel bisual bat, gure unibertso apurtxo bat panel bisual horretan ba, islatzeko. Vale. Eta zuri bai eskatu dugu zeoze ekartzeko modu kolektibo horiteko. Eta Nik ekarri ditut pestaña batzuk. Ai, ze ona. Gainera, lehen esan duzunean, Ja, gainera esan diazu rimela, bai, beitu, ba, batzuk. zentzu dana. Eta hor pegauko ditu, bueno. Ze ona. Bai. A ber. Ai, ze ondo. Hemen Ekaitzen argazkian ondoan. lekuan. Nahi baduzu hemen, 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 nahi duzun lekuan. Ze azkenian gero dana osatuko. Así que jarri zaik. Hola, ez, pixkat forma bat pixkatekin. Bai, pegau ite ja. Ke guai. Ze ona. Jo, eskerrik asko. Plazer bat Zuri inbitatzatik. Bai, jo. Bai. Urne arte. A ber, ikusten gara. Eskerrik asko. Profesionalen begiradatik, gure hizkuntzan, euskarazko lehen moda podcasta. Moda 360.